Pena bak zer dan, postre ez dugu laingo. Ez, mesedez, inbar da zeren, eta horren atzen ere, jo, pelas, bitu, esan ingoiet gure ikuslei. Zer gertatu zen, xuxon errezetakin. Xuxona, bai. Berez, xuxoak inbarren, xuixo, han, eta xuxoa die Gironako errezeta famatuena. Hau da, 1920 urteko lan, frantses batek ekarritakoa, herrira. Vale, zure berzioa kaso, venga, bota jaionen, xilik. Gehi hitz egite dut. Ni dauket bertsio pixka, ez dakit, floripondiogoa edo politxegoa. Bueno, bota. Maite mindu zala gozogile baten eta hori? Ni ez. Bai, hori da. Antza denez akrobata bat, maite mindu zen gozogile baten alabarekin, eta, gozogile honek ez omentzun ongi ikusten, edo ez omentzun ongi hartzen, hauen arteko maite mintze hori, eta akrobata sartu omentzen behin gozotegin isilka, atxetzeola, eta antzeola, bapaten atxezetorela ohartu, eta irine zakun sartu omentzen. Hori da. Eta antzeola, doministikuin edo atxiz bat eskapatu, eta atxekarrapatu, eta barkamen eske agindu omentzion akrobatak famatu eta beratxingozun errezeta bat emango ziola, gozo errezeta bat zein eta hauek xuxoak. Bai, hor, berzio pare bat bat da hori, eta ero beste bat dago gozogile batena, ero frantzesa zala, eta azkenean xuxoen orea da izango zen kroasanan ore antzekoa, ez? Kroasan edo donut? Ez, kroasanana. Bai? Bai, kroasanan antzekoa. Da masa hojaldra da bat. Eta egiten dutena da, ore horri, gero betek, normalean kremaz, baina nik onartu behar daukat, han betegarri ezberdin pila bat daude, txokolatezkoak, zagarrena, krema, gero beste bat zeintzan, hango likore batekin egindakoa, hango patxar batekin, baina niri gehien gustatu zitzaidana, zagarrana da. Eta gaur egia esan, asmoan eukan iteko, eta zagarran betegarriakin, eta ero, labean egin beharrean, egiten da, hemengo bomba bezala, frijitu. Frijitu, oida. Horrati, bomban... Bai, baina gero geratzen da, ez da boioa, kurruskari da, kruntxe egiten diozu, nik ekarri duan errezeta, bai da, hemengo bomba bezalako, lan pizkat boioa. Baina han jaten duzuna, beraiek, azkenean, hemen inbarko bendun, ore bat, gero gurina sartu, hotza, eta ero pliege guztik, eta ostoria izango basa moduan. Baina, beraiek han etxeetan da, errezago egiteko, egiten dute gehiago hori, hemengo bomba, gero donutzan antzeko errezetat. Eta, bai daukana da, bete egiten dute eta gero frijitu, ez dute egiten da gero bete. Eta etzaio ateratzen? Ez, teknika bat daukala. Amigo. Erakutziko izu. Gaur hemen, inori ezingo dut erakutzi.